Arratsaldeon, ongi etorria Bilbo Zaharra Forumera. Gaurko ekitaldiakin bukatzen ditu jardunaldiak eta bihar Arriagan irakurketa. Egia esan, aurten badakizue 10. urteurrena betetzen dugula irakurketan, eta aurreko irakurketetan sekula ez didatela hainbeste aldiz galdetu ea zergatik aukeratu dugun liburu hau. Eta, azkenerako neuk ere, ia beti elkarrizketetan galdera hori zenez, egin behar izan dut, bildu behar izan ditut arrazoi batzuk, eskuan eukitzeko hori galdetzen zidaten ginen. Eta irakurreko izkizuet, arrazoi horiek, zergatik 100% bask. Ausarta delako, konforma gaitza delako, iparraldeko ikuspegitik idazten duelako, barre eragiten duelako, arauaren kontra egiten duelako, ironia praktikatzen duelako, estereotipoetatik ihes egiten duelako, abertzaletasun zehatz bat, tradizionala eta matxista, salatzen duelako, errealitatearen kronika delako, fikziozko mundua delako, beste kultur molde bat proposatzen duelako, utopia aldarrikatzen duelako, berdintasun harremanean oinarritzen dalako, bere izaera periferikoaz sufritzen duelako, bere izaera periferikoaz arro dagoelako, garbizalea ez delako, egungo erreferentziak erabiltzen dituelako, emakumeen literatura egiten ez duelako, frantses maileguari beldurrik ez diolako, bihurria delako, rebeldea delako, hitz bitan esateko, ezinbestekoa delako. Hauek bildu ditut, baina gero egon ez pentsatzen hemen ez dagoela benetan arrazoia guk 100% bask aukeratzeko. Uste, azkenengo liburuak, irakurri ditugun azkenengo liburuak Arriagan, danak izan dira 20. mendeko 2. partekoak, batua egin zen geroztikoak, Zaizar Vitoria, Atxaga, Sarrion Handia eta danak, eta nik uste gure lantaldean, hau antolatzen dugunon lantaldean, pixkat bagenuela literatura mota horren betekada bat, eta nahi izan gendula aldaketa bat nahi gendun, eta hain zuzen ere, nik uste dut, horixe dela itxarok ekartzen duena, gauza diferentea. Besterik ez, gai hau proposatu genion, espreski, itxarori, literatur hizkuntzaren autua, eta ea zer kontatzen. Mire esker Pedro, zuri lehenik, eta mire esker zuer guzier, etorririk. Gaur aipatuko dut beraz 100% bask liburu honetan, hizkuntza aldetik ze hautu egin dudan, edo egin nuen duela 17 bat urte orain, kasik mende laurden bat, kasik. Pixka bat antzia dut, ere liburua noiz eta nola egin nuen, eta klasikoen irakurketa eginkizun honen karretarat berriz gogoratu naiz. Ze eztabadak eraman ditudan nire buruan. Askotan solilokio handi batean bizi bainaiz idazle gisa. Ez dut nire buruarekin eta nire hitzalarekin baizik hitz egiten eta solastatzen eta eztabaidatzen. Beraz, liburu hori 2001an publikatu balin bazen, aintzineko 2 urteetan ibili zitzaidan buruan, aratetan ara. Eta publikatu zen, eta ukantzuen ondoko urtean Euskadi saria ere, Euskadi literatura saria. Uste du jende hainitz harritu zela, behar da eduritu zitzaien sari horrentzat maila batez apaltzen ari zela, baina nik ere hori
Pentsatzen nuen astapenean ez bainaiz ohitua sariak eta konplimenduak eta zorionak ukaitera. Ez da hori nire eziketako, beraz, une batez nik ere hori pentsatu dut, ados nintzen liburuak sari hori merezi etzola ziotenekin, eta azkenean pentsamendu aldatu, askotan dira pentsamendu aldatzea, bizitza ezberdin ikusteko, pentsamendu aldatu, eta pentsatu dut, zergatik ez liburu horrek merezi zuen, nolabait, hala ere, idazle sari bat bederen, ekartzen baitu, uste dut, ekartzen baitu alako ikusmolde ezberdin bat, alako ugadura bat egiten du euskal literaturaren alorrean, bai iparaldean eta bai hegoaldean ere, haine ustez. Askotan, finkatzen dugu gure diskurtsoa mugaz bestaldeko, iparaldeko munduetan, baina uste dut hemen ere badirela nekezal eskualdeak. Eta behar bada bilbotar gehienak ere nekezariak direla beraien bihotzetan. Bereziki eman dezagun Olentzero Karitarat denak bestitzen gira laborariz, eramaiten ditugu atorra zuriak, bonetak, zu bezala. Boneta buruan. Eta beraz, badugu zerbait nekezaritik gure baitan. Eta liburuan hori agertzen da bete-betean. Batzuetan nostalgikoa da, eta beste batzuetan ahas postmodernoa da. Laborantzaren ikus molde postmoderno bat bada novela hortan. Hortik erraiteko, gai horiek guztiek behar zutela euskara eredu berezi bat. Eta iduritzen zaigu euskara ez dela aski trebea gaurko munduaren erraiteko eta biharkoaren erraiteko, ere, zergatik ez. Baina ongi pentsatzen jarrita eta ongi lanean jarrita uste dut euskarak baduela gaitasun handi bat edozein munduren erraiteko eta edozein munduren idazteko. Eta behar bada Euskadi Sariako epaimaiek hori sumatu zuketen liburu hortan eta egia erran denborarekin saria ematea eskertu diet. Aitortu behar baitut, luzaz, enaizela idazle esen ditu, erranduten nintzala idazle bat, langile bat nintzen, laborari alaba bat, edo zer, baina ez idazle bat. Eta egia da, sari hortarik landa, batzuetan sariek ere alde honak badituzte, idazle esen ditu naizela, eta idazle izaera ere aldarrikatu bezala dudala, iparaldeko idazleentzat ere. Iparaldean asko gira, erraten dugunak ez girela idazleak. Eta nik egiten diet, bai idazleak gira, ez gira idazle handiak, ere mugi bateko idazleak gira, gure irakurlegoa ez da irakurlego nola egan zabal bat, baina irakurleak baditugu, idaz prozesua berdina da guretzat, edo Euskal Herriko beste edo zoren idazle handientzat. Ara, aldetatik idazleak gira eta hola egan behar dugu. Orduan, hiru zatitan banatuko dut gaurko solasa. Lehenik, ehunez bazkeko euskararen ezaugarri zenbait emanen ditut. Bigarrenik, erranen dut bizka bat tradizioari zer zordio da. Zentzenik ere idazle asko bezala, badut tradizio azkar eta astun bat bizkar gainean, eta hirugarrenik aipatuko ditut hausturak. Horrek guztiak laburki, ordu bat iraunen du gaurko solasak, eta galderak ere egiten ahalko dituzue. Uste du badira zonbait atzotik galderak preparatuak dituztenak, eta egiten ahalko dituzte bukatzen. Beraz, egun bazkeko euskarari buruz, uste dut hiru hitz erraiten aditu da, lehenik doi bat barrokoa dela.
barokoa ez da hizkuntzarentzat erabiltzen da arkitekturarentzat, erizentzat eta ba. Baina nik erabiltzen dut novela honetan agertzen den hizkuntzarentzat. Gero, garaikidea dela, eta azkenik, erganezake kreolizatua dela. Nahasia da, inguratzen dituen beste bi hizkuntzekin. Barokotasunaren finkatzeko zer aurkitzen den erganezak erenik, perpaus luzeak badirela. Perpaus bat hasi eta hatsa behar da hartu, lasterkari batek bezala hatsa hartu, kakotxak direnean behar da gelditu pixka bat, eta azkenean erlatibo, badakit ez dela modan, erlatibo, entzinadoa ideia, entzinadoa ekintza, eta horiek guziak hatxaren bidez irakurleak gorpuzten alditu. Hatxa hartzen du, hitza erraiten du, ahozkatzen du, bada perpaus horiek erraiteko orduan, halako ekintza fisiko bat bezala. Irudikazazue zuen irakurle izaera kirolari bat bezala, eta hori da. Eta behar da atxiki perpausaren puntu finaleraino. Beraz, desafio bat zen niretzatola idaztea ere, nik ere asko bezala, eta natorren mundutik etorrita, perpausak labur maite ditut, labur eta hon, hori Siberuan erraiten zen, labur eta hun. Eta uste dut, hola idatzi dutala novela honetaraino, baina pixka bat aspertu nintzen laburtasun eta hortaz. Iduritzen zitzaidan ez nuela erabiltzen euskara bere zabaltasun eta betetasunik handienean. Halako, desafio bat eman duten eburuari, novela hontan, frase luzeak eginen ditut, nahiz eta frase luze batzuetan nuen behaztopatzeko arriskua. Baina idazle bat, ez da idazle bat, ez badu arriskurik hartzen literatura logean bederen. Bizitza normalean arriskurik gabe bizitzen alda, baina literaturan gutxienez hori diogu eskatzen. Gero, egan behar dut, ere, badirela hitzak, eta ustutatzo egin dut, egan dutelarik, eta errepikatu izan delarik, badirela novela hortan 3 egun bat hitz, euskaltzaindiaren nomenklaturetan ez direnak, harritzen iz, egia, zintzuki, idatzi ditu dalarik hitz horiek, iduritu baitzait, gure euskararen egunerokotasunean kokatzen zirela. Eta egia da hitz batzuk ez direla aurkitzen, landean hiztegian aurkitzen dira, hori da iparraldeko hiztegi handi bat. Behar bada aurkitzen dira ere asko eren hiztegi voluminos horietan, baliteke beste hiztegi nola egan prestuago eta laburagoetan ez aurkitzea hitz horiek. Eta hitz horiek dira gehien bat amikuse eskualdeko da Nafarroa iparraldeko gune kreolizatu hortako hitzak. Hau da, gune hortan, ez da irudikatzen duzuenez, muga da, muga linguistiko bat bada, bada euskarazko eremua, Oragarre, Arruta, Martxuta, Labetze, Bizkai, Ilharre askorentzat herrialde oso ez ezaguna den leku bada. Eta beraz hor, bada euskara, amikusekoa, Iñaki Kaminok ikertu duen aseiki, duela zenbait urte, eta hor, ari da ere, iparraldetik, joga, xistaka, bezala, oksitandara, biarnesa. Eta biarnesa alde batetik eta bestetik gaskoia. Bidasune, eskualde hortan bidasune eta gixune. Oraindik herriek euskal izenak dituzte, baina beste, oksitandarez hitz egiten dute, biarnesez edo gaskoiez. Beraz, hitzak bata bestearen hizkuntzatik ditugu.
eman dezagun atzo Lucienek eman du adibide bat ahatea, guk gita erraiten dugu. Eta gita, biztan dena, ez da aurkitzen euskaltzainaren hiztegi batuan. Hitz hori, baina erabiltzen da amikuzen. Eta aurkitzen da lan den hiztegian. Gero buhatu hitza, soplar, edo haize eman, buhatu da ere oksitandarekin partekatzen dugun hitz bat. Eta gauza bere nahi du, buhatu. Buha, eta guk ere buha beza satorrak, gehien eta satorrak buhatzen edo haizeak. Hitz horiek badira novela hontan aurkitzen dira, eta beste zonbait ere, justoki gune mestizatu hortarik aktual dira. Eta ere, hor idazle plazer bekaitz bat bezala hartu dut, hau da, etxeko hitzak ere sartu nahi nituen batzuetan urgulu pixka batekin idazleak pentsatzen du bere obrak iraunen duela, mende bat, bi mende eta bar. Behar bada liburu horiek iraunen zutela memoria kolektiboa. Hitz horiek sartuak dira literaturazko liburu batean. Gero badira hitz batzu, neologismoak direnak, eta hori neologismoak egitea biziki erresa da euskaraz, kasik naturalki egiten alditugu, ego bat hartzen dugu eta beste laguntzaile batekin kurutzatzen dugu eta mustro bat ateratzen zaigu. Eta mustro hori gero erabiltzen dugu gure eguneroko bizitzan, eta mustro horretarik bat aipatzeko baizik da urrutizkina, hori da mustro bat erabiltzen dugu. Telefonoa erabiltzen dugu ere bai, hori ere beste neologismo bat da, beste frantzian grekotik eta gazteleraz ere grekotik moldatu hitz bat. Erraiteko hitz horiek ere badirela, eta badira une batez bederen, bada hizkuntza bat, inork ez duena ulertzen, eta hori da estralurtarren hizkuntza. Bukatzean, badira bi fase edo hiru fase, estralurtarrez marzianoz, idatziak, marziano batua, suposatzen dut. Ez dut ikerketa berezirik egin hizkuntza horren inguruan. Marzianoz, beraz, nahasten dira hizkuntzak, eta nahasten dira ere, ganezake, hizkuntza mailak ere. Bada apezen euskara ere jarri dut, jende arrunten euskara, jarri dut euskal militanten euskara ere, hori halako jargoi bat edo hizkuntza berezi bat sortu baita azken 50 urte hauetan. Langue de bois, erranezake frantsesez, egurrezko mintzaira bat bezala, gauzak erraiten dira eta ez dira erraiten, pixka bat apezek ere hori egiten zuten, baina beste alor batean. Hizkuntza mailak, sartu ditut, sozial mailak, beraz, ondorioz, eta sartu ditut ere narrazioek eskatzen zizkidaten literatur hizkuntza. Hau da, badira zati batzu, haur denborako hoitzapenak aipatzen baititut, narratzailearenak, ez dira baita espadaeneak, nahiz eta hurbil dira. Beraz, hor ere hartu dut, hoitzapenak euskaraz kontatzen diren modu txukun eta gisako berdin hori. Edo norbait hiltzen delarik novela hontan, hartzen dut herria astekarian, denboran, nekrologiak egiten ziren eredua. Holako ereduak nahasiz eta sortua da liburu hori. Eta beraz, hortako egiten dut barokoa dela, zenta alde orotara badoa, eta behar bada inorat ez da iristen. Behar bada helburua hori ere da. Ez dugu baita ez bada norabait iristearen beharrik. Gero garaikidea ere eganezake, aipatu ditudan arrazoi horiengatik ere, aipatzen baita pertsonaia horien eguneroko bizitza. Bere pixka bat new age dena.
meditatzera doaz, euskaldunak dira, behar den bezalako euskaldunak, meditazio saioak egiten dituzte, ikastaldiak ongi hiltzeko ikasten dute, gure literatura betea da ongi hiltzeko bide izeneko liburu ez, eta novela honetan, nire pertsonaiak badoaz ikastaldi horien egiterat, aluzinogenoak ere hartzen dituzte, egetzen dute, eta beraz mundu garaikide bat, eta ere aipatzen du lanaren mundua. Lanaren mundua, mairos eta naratzaileak, langileak dira, eta ez dira baitez bada goi mailako langileak, nahiz eta langileak bat giren goi mailakoak edo behe mailakoak izanik. Hori, marxisten arabera, ez dut ukatuko hemen gau. Gero, iragarki sailkatuak ere irakurtzen dituzte, eta bereziki iragarki sailkatuak denbora batez espainolezko prentsan agertzen ziren horiek, pornografikoak oso, ez dakit klasifikadoz horiek, gogoratzen dira denak. Klasifikazio horiek, hemen esartzen ditut novela honetan, ere lehen aldikotz euskal literatura nire ustez. Eta duten beren karga pornografikoarekin, eta ere horrek behartu nau, nolabait, hizkuntza beste molde batez harilkatzerat, lantzerat, itzulpenak egiterat eta batzuetan ereduak sortzerat. Hori iragarki sailkatuena, gero zientzia mailako berritasunak ere sartu ditu. Novela hau atera zen eta egiten ari nintzelarik, eta 10 urte lehenago Eskoziako jakintxun batek sortu zuen lehen aldikotz ardi klonatu bat, doli, goratzen zirezte. Eta euskaldunontzat, eta bereziki iparraldean ardia eta gazna eta horiek gauza sakratuak baitira, puntu oso garantzitsua izan zen, irautza bat bezala, jakitea ardiak desagertzen balin baziren, nolabait posible zela horien klonatzea eta gainerat liburu honi esker, klonatze horren iztegia ere presten erabiltzeko. Gero, aipatu ditut ere, sartu naiz ere pixka bat zientzia fikzioaren munduan. Da, alor bat biziki maite dutana, ez dut liburu berezirik idatzi zientzia fikziozkoik, baina Maiatz aldizkarian ipuin aski luzeskak publikatu ditut terreno hortan. Asko gustatzen zait, irudikatzea etorkizuna, etorkizun politikoa, soziala, zientifikoa, linguistikoa, gaurkotasun hori simiko bat aldatuz geroz. Ikusi ze bilakatzen den, ze ondorio gertatzen alden, eta hori hizkuntzarekin eganez. Euskara erabiliz, aldaketa eta irudipen horien erraiteko. Eta beraz, novela honetan badira holakoak, eta uste dut irakurri duzuenek, kurutzatu duzuela Blade Runner-eko Rachel Rosen, handi osori. Eta hori agertzen zaio narratzaileari gau batez, Xuberoa eta Benafarroaren arteko mugan sarrikotapian. Eta erraiteko orain desagertua da, baina sarrikotapean egina zuten, denbora gaietan, halako rotonda bat edo biribilgune bat, igeltsozko hartzain batekin eta bizpahiru ardi faltsurekin. Jendeak ikustezan ze herrialdetan sartzen zen, Xuberoa, ehunez egun bazk, gaznaren herrialdea eta bat. Eta gertatu zen, jendeak, zerbait dira jendeak, eta bereziki Xuberotarrek badutarako kokitkeria bat, ardi horiek kendu zituzten, ebatzi zituzten, banaka. Desagertzen joan ziren gau ez gau, eta kendu zituzten hartarik, eta ez dakit azkenean Xuberoko jauntxoek
hango botere publikoek, tira baita espada jantxoak, hori kentzen dut hitz hori, erabaki zuten rotonda hori ezer gabe ustea bestela ardi horiek denak jendeen baratze pribatuetan bukatuko zutela hornigarri bezala. Beraz, gauza horien guztien erraiteko hizkuntza garaikide bat ere landu dut. Eta behar dut beti tentsio batekin idatzia dela novela hau. Beraz, hizkuntza aldetik eta gaien aldetik ere. Gero, kreolizatua ere dela errandut, ez dugu hitz hori biziki maite, beldurtzen bai gaitu, mundu nahasi edo mestizatu hortan, beldur gira gure nortasuna eta gure hizkuntza eta gure tasun guztiak galduko ditugula, mehatxatuak bezala senditzen gira hitz hori entzuten dugularik, baina uste dut ez dugula beldurtzearen beharrik eta novela honetan ere agertzen da, baina hau novela egoera ideal bat da, novela beti. Agertzen da beldurtzeko partez kulturen arteko talka edo elkarbizitze hortarik beti zerbait ateratzen dugula eta bereziki euskaldunak egia egan. Hartzen bali badugu erromatarrekin ukan dugun harremana eta beranduago romantzearekin eta orain duguna ere inguratzen gaituzten hizkuntzekin eta gainetik dugun inglesarekin uste dut ez dugula izutzearen beharrik, betidanik integratu ditugu hitzak, betidanik guretu ditugu hitz horiek eta gure ortografiaz idazten eta plazaratzen ditugu. Eta hitz horietarik zonbait badira novela honetan, egia ez dira legitimatuak, ez dira iztrigietan agertzen, baina hor dira, pixka bat hizkuntzen arteko dinamika aberasgarri horren seinale bezala. Eta beraz, liburu honetan, euskara eredu zaharrak, etorkizuneko beste euskara mota bat gurutzatzen du, eta horrekin aintzinatzen da historioz historio, eta bidez bide, atzo hemen ziren zonbaitek dute behar da sumatu, baina bada bide bat, oso berezia iparaldean, eta UNESCO-ren ontasun izendatzea bereziko lukeena, da gaznaren bidea, gaztaren bidea, seinalatua da, eta badoa azkainetik, sarat azkainetik, mendiz mendi, oinez mendi, garazi eta Donapaleo, Maule, atarratze herri horietan barna, badoa gero Biarnorat, eta hor udatiarentzat, ez baititut Nigeriako turistak behitzen, beste hitz aldaket. Udatiarentzat, nahi badute gaznaren bidea segitu, eta gazna jastatu, erosi, eta beste bide hori segitzen aldute. Eta enen agatzaileak, gau ez gau, bide hori du jarraitzen, gaznaren bidea. Eta pixka bat bilakatzen da Amerikanoen Road 64 horren antzeko bide bat. Gainerat hemen, eta hartako ere hizkuntza plegatua da pixka bat olestua, road movie bat bezala da, baina road book bat bada ere, zenta ikusten da narratzailea nun gelditzen den, ze gertatzen den gelditzen den lekuetan, nor gurutzatzen duen, arruta eta bidasune arteko bide hortan salbatzen du sagarroi bat, eta hor narratzaileak gau ez gau, eta bere bakartasunean egiten duelako digresione bat, hasten da Xularen sagarroitik, badoa ez tegitze sagarroita eta bik bukatzen duat sagarroiarekin, eta nolaz ordur arte ez dugun indarrik egin sagarroi horren, gaixo horren salbatzeko, enen narratzaileak ototik gautzi eta sagarroia salbatzen du. Beraz, da ere, gaur, erraiten duren aldikotz, leku zonbaitetan novela hau dela errezilientzia novela bat, bezala.
Tradizioa aipatu dut eta nahi nuke orain egan hemen erabili dudan euskararen erabilpen horrek zer zor dion tradizioari. Uste dut asko zor diola tradizioari, lehenik euskaraz parpausak egiteko tradizioari, aditzari, aditz batuari, aditz batua baita hemen erabiltzen dena, salbuespenak badira, jendeak, pertsonaiek solastatzen dut mintzo direrarik batzuetan ez balin bada naratzailea edo mairos edo herriko jende balin bada, bere euskalkia mintzo da. Eta hori ere askotan egiten dut geroztik ere euskalkia erabiltzen dut solasalden dako, dialogon dako. Zerbait baitzait euskalkia botatzea zeri askara. Beste zonbaite kantatu duten ez. Beraz, erabiltzen dut, birziklatzen dut euskalkia ere molde berezi batez, erabiliz dialogoentzat, eta ere erabiliz euskalki ezberdinetako hitzak, hori sartuz, eta hor tradizioan bete-betean niz, sinonimo gisa erabiltzen albaitira euskalki ezberdinetako hitzak. Eta hori Asularrek eta denek egin dute askotan beren idazkietan hartu hitz bat eta gehitu edo sinonimo ezberdinak zerrendatuz. Pixka bat pizua da, berpausa eta estiloa, baina ez da deusa azten kasik, hola eginez. Egan behar dut ere gehien bat dagoen euskara eredua hemen Nafaro Lapurtarra dela. Eta Nafaro Lapurtarra uste dut batu zen lehen euskara mota izan dela. Hori 19. Mende bukaeran hasi ziren eskualduna astekariaren inguruan iparralde osoko jendeak, hori lehen horaz bat izan zen, iparralde osoko jendeak ulertuko zuen euskara eredu bat finkatzen. Eta horrekin idatzi da iparraldeko literatura gehiena. John Miranda hemen irakurri izan denak ere eredu hori erabili du. Eta erabili da herrian, erabili da gazte aldizkarietan, eta erabili da euskal irratietan, oraindik ere erabiltzen da eredu hori. Eta nik ere gaur gehien bat eredu horretaz hitz egiten dizuet, eta ez zait iduritzen ulertzen ez duzuela. Beraz, eredu hori pixka bat urgunago eramanez baturat iristen gira gu ere. Eta beraz, eredu hori beraz alako mix bat egiten dut, eta egin dut, novela honetan eta ondoko noveletan ere bai, Amaia Azpeldo isailean ere bai, salbu lehen menturaldia, Amaia Azpeldoien lehen menturaldia, Xiberotarrez idatzia da. Eta hor ere, Xuberotar batu bat. Xuberoan ere badira Xuberuki berdinak, bada Basaduikoa, bada Betiarrekoa, eta Barkosikoa, eta Eskulakoa, eta Euskaldikoa, eta hor ere batu da Xuberotar eredua, eta eredu horrekin ere idatzi dut novela hori, Amaia Azpeldoien lehen hori. Gero egan behar dut eredu horren nire ganatzeko orduan, irakurle obsesionatua izan naizela euskal klasiko horien, Etxepare, Asular, eta batzuetan oraindik ere pixka bat galdua senditzen naizelarik badut botxipi bat ene buruzokoan egiten dut itzulhadi Asularen gana. Itzulhadi haren gana eta atera bidea aurkituko dut. Nuka mintzona egin liburuari markatu. Itzulhadi Asularen gana. Eta horien arte Leizarraga eta horik oro hor dira, eta uste dut novela honetan hor direla ere gibelean. Gibelean senditzen dira batzuetan forma batzu eta begikeinu batzu idazle horiek emanak. Eta biztan dena emeki nik ere, eta Arestiri esker,
Aristiri esker sartu naiz hegoaldeko euskararen zurunbiloan, eta Aristi izan da lehena irakurri dudana, euskara etzen baitez bada batua idazten zituen lehen liburuetan, baina hori izan da, lehen ireki duen lehen atea, Aristi eta horretzeko bakarrik manaiz dozen txar frantziskanoak eman zidan harri eta herri, eta hastapenean eman ezer tutik konprenitzen biztan dena. Bada mundu bat bazen, denbora, denentzat mundu bat bazen. Bazen mundu bat handik ona, eta hemendik ara bazen mundua. Eta ez gira konturatzen, 30 urtez ze urratsak egin ditugun bata bestearen gana. Eta hori uste dut azpimarratzekoa dela. Beraz, Aristiriren bidez, sartu niz ere emeki hegoaldean, egiten zen euskara ereduaren ezagutzerat, euskara batuaren dastatzerat ere emeki, bai eta hemengo euskalkiak, hau da, Bizkaiera, Baztanekoa, Gipuzkoa, Goierriko euskara mota, eta hori guziak dira backgroundean, atzealdean, novela honetarat hurbiltzen duenak, hori kausituko du. Gero egan behar dut ere kontaketari buruz, hori da hizkuntzari buruz lehen puntua, kontaketari buruz tradizioari zor diot euskara mailan eman dezagun kronika nekrologikoak herria astekariari zor dizkiot. Gazteago nintzelarik, astekari horretan izkiatzen dituen eta igortzen dituen horagarreko behiak. Eta pena dut erraitea, ez da eder, ez da polit, itxusi da, baina plazer handiz idazten dituen kronika nekrologikoak. Hau da, hitz batzuen bidez eta euskara ongi erabiliz, pertsona xume baten bizitza epiko bilakatzen ahal da. Eta bukatzen da beti, novela honetan bukatzen diren bezala kronika horiek, eta irri egitea maite zuen. Guk ere bai. Hori, alde hortarik, beraz tradizio hortarik, eta gero badut ere beste nola egan, tradizio bati zor ere baditut zorrak. Hau da, markatu gaitagatik, baina frantses literaturari buruz. Hor ere, lihezia izan naiz frantses eskolaren baitan, eta asko gozatu nuen frantses literaturara turbiltzen hasi ginen unea. Hau da, idazle handiak, Voltaire eta Zola eta ezagutzen dituzue, menturaz. Beraz, horiekin harako impactatua sentitu nintzen, eta poesia mailan, Rembo batek utzi daut ezaba ezinezko marka eta uste dut hori eramango dudala hiltzeraino. Beraz, eman dezagun, basilikarekin hasi dudan hildo bat da, hori da, sarkasmoarena. Hemen erraiten da, nola erraiten da hemen, pikareskoa. Sarkasmoaren hildo hori, uste dut, Voltairen ganik dudala. Voltaire oso gaiztoa zen. Gaiztoa, ni enaiz gaiztoa haren aldea. Sendu txiki bat naiz. Erraiteko. Beraz, badut iturri hortarik ere edan dut asko. Eta nabaritzen da, basilikan, nabaritu da ere urtemuga lehugaren kronikan, hemen ere bai, eta beste zonbait novelatan ere nabaritzen da sarkasmorako joera hori. Gero, urgururik gabe, erran behar dut ere, liburu hau idazteko orduan, banituela kasik 20 urte atzean idazle gisa emanak. Ez idazle gisa aldarrikatuak, baina praktikoki idazle bezala emanak. 15 urtetan hasi nintzen publikatzen, herria astekarian, biztan dena, eta ordutik gaur arte betidanik idatzi izan dut. Beraz, horrek ere maiten du nalako joera bat, estilo propioa lantzeko, saiakerak egiteko, ikusteko hildo bat noraino joan daiteken edo
gauza bat abandonatzeko bidean eta beste zerbait ekiteko. Beraz, esperimentatze denbora luze bat ere eraman dut ere ustez, eta iparraldeko aldizkari guzietan parte hartu dut, idatzi dut, baita hegoaldekoetan ere, askotan argia eta errangabedoa, egunkariak eta atera zirenean orduan ere parte hartzen nuela eta oraindik ere dudala. Zergatik, batzuek erran ezakete badutalarako idazteko falanga bat, falanga da joera asezin bat bezala, bete gaitza. Egia badut hori, gustatzen zaida asko idaztea, eta egunero idazten dut, eta alemandar idazle batek erreten zuen bezala duela gutxi telebista bateko emankizun batean, berak ere egunero idazten du, eta edozer idatzi ingurumenarekin, errealitatearekin, munduarekin, baketua senditzen da idatzi ondo. Beraz, bere bizitza posible da goizean goiz zerbait idatzi ondo. Eta ustut, enetzat ere halako zerbait badela. Eta ustu idazle askorentzat ere behar bada halako gauzak gertatzen direla. Horiek oro eranik, haustura zonbait ere badira, estiloan, eta haustura horiek denak aplikatzen dira eta ondorioztatzen dira istorioaren egituratik, istorioaren hainitz horien ereduetarik. Hizkuntza moldatzen da kondatzekoa duenari. Batzuetan alderantziz ere da. Kondatzekoa duen dena moldatzen da kondatzea baimentzen dio hizkuntza. Lehenik egan behar du pertsonaiak ez dira hain ohikoak, nahiz eta bai, ohikoak diren. Pertsonaiak doli ardi klonatua bezala, denak euskal kulturako klonak dira. Bat bada bertsolaria, bat bada politikaria, ezkerrekoa, abertzalea, bere biografia duzia ez duzu, gero badira kantariak, badira jakintsuak, badira bospasei klono, denak izen bera dute, Joanes Balantxun, eta denak gizonezkoak dira. Erraiteko ze neurritaraino nola maskulinoa da gure orain ez da inbeste, baina zen iraganean, mintzatuko naiz gure jendartean. Sartu ditut ere, errandutan bezala Rachel Rosen hori, Philip K. Dicken Blade Runner ez da zer amets egiten dute ardi elektrikoek, hori da jatorrizko titulua Blade Runner filmaren funtsean dena. Eta beraz, eta hori momentu handi batzen nintzen idazlearentzat, buruz buru jartzea Rachel Rosen eta nire narratzailea biak ere beren sozietateekin pataskatzen zirenak. Gero bada ere beste pertsonaia bat, atzo aipatu zuena Lucienek, da Maialen. Maialen euskal azken hiztuna iparraldean eta horren ehortzeta, izan dena herriako kazetaria banintz bezala kondatua, alako tristuraren baitako poz sakon batekin, hizkuntza satisfos bat erabiliz gure tragedia kondatzeko. Beraz, Maialen hori agertzen da horren ehortzeta. Eta harrituko zarete, baina duela gutxi berrian irakurri dut berri bat. Zeinetan agertzen zen Urutzola Nafarroako herri txiki batetako azken euskalduna zentu zela 94 urtetan.
bera eta bere emaztea ziren euskaliztun bakarrak herri hortan, Urutzolan. Emaztea hilez giroz bakarrik zen, ez zuen solaskiderik. Eta egia da, horrela kondatuta tragedia handi bat dela. Azken euskaldunaren ehorzetaren irudikatzea. Baina artikuluan, eta ene ipuinean ez bezala, artikuluan erraiten da, azken euskaldun zaharra zela. Badirela, ondotik, etortzen diren ume muku eta mukizu batzu, Euskara Espainetan plazaratzen direnak Uruzola inguru hortako baiaran. Beraz, dena ez da galdua eta ehortzeta ederrak egiten aldizkiegu azken euskaldun horia. Behar bada sortea ekerriko daukute nahiz eta gure euskarari buruzko ikuspegi katastrofista horregonen den oraindik luzaz, menturaz. Eta hortik joanez, haustura ere, beti tematikaren aldetik gehien bat, agertzen da, novela honetan, uste dut nolabait narratzaileak agur, betirako agur bat egiten diola euskal nekazal jendarteari edo sozietateari edo gizarteari. Hor diren pertsonaiak bereziki emakumezkoak dira, hori ere hiltzen direnak eta aztertzen direnak eta folklorizatzen direnak gizonezkoak dira. Baina histori hori guztia aintzina eramaten dutenak garaikidetasuna, kreolizazioa, mestizaia, hizkuntzaren inguruko aurkikuntzak eta horiek denak harago bakarrean txartuz emakumezkoak dira, funtsean. Hori da, narratzailea, Mairos, beste bizpairu lesbiana ere badira tartean, nahiz eta hitza ez den erabiltzean, hor dira tartean, horiek dinak hor dira. Denak emakume horiek eramaiten dute Euskal Nekazal sozietate hori, beste sozietate bat izaterat, eta hau da gehien bat hiritarra, euskaraduna, bera beste euskara mota batekin, feminizatuagoa, eta gazna Marcel Proustek Madalena hori egunero txikia zelarik bere izebak emaiten zion hori handitu ondoan ahoratzen zuen bezala gazna puska batekin mundu hori, joandako mundu hori guzia gogoratzen duen. Pertsonai horiek garaikidea dira eta uste dut idatzi zen momentuak ere baduela bere garantzia, hau da 2000 urtera pasatzen ari ginen eta bazen harako histeria bat bezala dena aldatu behar zen 2000 urtea pasatuta munduak hobetu behar zuen, ikusi dugu ze ondorio dagoen, ez da irri egitekorik. Beraz, nahi dut, denborak ere asmakizunerako eta imaginazionea eta imaginazioa lantzeko eta plegatzeko eta indartzeko aukera ere emaiten zuela. Eta horren zerbitzua biztan dena hizkuntza ezagiko nuke. Eta bukatzeko, aipatu dut Rachel Rosen, baina bada beste hildo bat, hor zeharka ibiltzen dena novela guzen, eta horrekin bukatuko dut. Da estralurtarrena, aipatu dut estralurtarren hizkuntza hori, ere erabili nuena. Narratzaileak amets bat badu, estralurtarrek espazioaz gaine eramango dutela. Baina bukatzean, estralurtarrekin buruz-buru, bizianiz, bekoz-beko aurkitzen da, eta estralurtarrek ez dute hartzen. Ordan larritasun egoera handi bat ezin du ezer egin, eta bere ondorioa da, behar dut, hemen bizi, orain, eta nagoen bezala. Eta beraz, bere erabakia da hartzen du, eta atxolotoki hori lotuko zaio. Eta bukatzeko azken gauza bat egan nahi nuke,
Novela honen idazketa abentura bat izan zela, eta denbora haietan Saskako lehendakari nintzen, bilkuraz bilkura. Eta uste dut lanaren eta bilkura horien artean, alako aide bufada bat bezala emaiten zidara idazteak. Eta idazle senditzeak. Gero hainbeste bilkura egin eta Euskararen inguruan, Euskara salbatzeko, eta ikusiz Euskara nekez dela salbatzen. Eta uste dut liburu honek erakusten duela, jokatzen duela Euskarak bere bizitasun eta aniztasun horrekin azkenean idazlea, Euskara duen jendea, Euskalduna duela salbatzen, ez alderantziz. Guk ez dugu ezer egiten Euskararen salbatzeko, ez badugu Euskara uzten gure salbatzera. Mila esker. Norbaitek egin nahi badu galdera, egin azkar, zer uste 8:00 hasiko dela musika, eta ez dugu ezer entzuko. Errespetatzen dut, Ibontza Basola, ez dut ezer eganen hemen. Bena, uste dut hor... Arrazoina du, Euskara bat nahi badugu, behar du bat izan, eta beste hizkuntzek, frantsesak eta gaztelerak erabaki bat hartu zuten, beren zaindiak muntatu zituztelarik, hizkuntzak beren frantzian hola zen, Richelieuek egana, frantsesa behar zen bere zikinkeria, ez garbitasun horietarik eta garbitu. Eta orain dugun hizkuntza hartarat heltzen gira. Uste dut Euskara mailan, normalean, eluke arazorik izan behar Euskara batuak errez integratzen alditu euskalkien hitzak. Eta euskalkien musikak eta uste dut beharrezkoa dela neurri batean. Pilotariek euskalkiak erabiltzen dituzteno, nik aldarrikatzen dut euskalkiak erabiltzeko eskubidea. Bizkaitan pilotariek. Atzo, anietan izu galdera bat egin duzula eta nola ez da. Egin duzu. Pedro, aipatu zuen, inguruan egertzen zera gaua eta gauzko mundua eta hori mundu hori guretzako ere oso ezagun izan da. Duela ez behar bada liburu hori idatzi zenean, bilagaren, ez da bezelena. Hala, adibidez, gure jardunik nagusiena, gau eskola izan dira. Eta gau eskoletatik pentsa ezazu, zenbat batzarret, zenbat bilera, zenbat ondorozten, zenbat gazne behar izan dugu. Hori alde batetik, eta orduan bat, zubilan hori, antzematen da, librotan, eta asko estelok izan dut hori, eta ikusi izan dut, denboraren aldaketa. Baina bada beste bat, eta kantu batekin goratu ez, da, ze urrun dagoen Kamerun, eta zure liburu irakurita, ze urrun dagoen Iparralde, iruditu zait. Behar bada, anitu zertu iztegi horretatik, behar bada, lugu, abertzan, txokoan edo, tokatu badelako. Galdera da, eta zegoen horren intenzionalitaterik, ze zu zegiten duzuten immigratzen duzut, oso ondo, eta ez dut iztegi bizari, zure liburu egartutzeko, iztegi bat, Bai, egia da personaliak oso tipikoak direla. Ez dut uste
hegoaldeko bizitza normalean, telebistan agertzen dira, hor diren pertsonaia zonbait eta bai, badira ala ere, ez ditugu ikusten, hegoaldean ere ez ditugu ikusten. Zenta, hemen bizitza oso hiritartua da, urbanizatua da. Eta herrietan baizik ez dira novela honetan agertzen diren pertsonaien antzekoa. Eta ikusten dira, emango dizuet adibide bat, herri txiki Fernua handi emankizun hortan. Hor ikusten dira novela honetan sartzen aritezken pertsonaiak hegoaldekoak. Eta ikusten dira bereziki iparraldera doazelarik, bi anfitrioi horiek. Iparraldekoan egiten dituztelarik herri txiki Fernua handi hor biziki hurbil dira oraindik novela honetako pertsonaietarik. Baina ohitura da, gu urbanizatzen hasi gira urbanoak izaten, hasi gira duela 21 urte, 25 urte. Orain, baserriguneak ere urbanoak dira, beren mentalitatean. Galdoak dituzte, ez dakit onden ala txar, baina galdoak dituzte gure gurasoen eta gure arbasoen kultur ezaugarri horiek, hau da, ironia, irri egitea maite, kesatzea, pataskatzea, edatea, emaztekin eta gizonekin ibiltzea, libreki, alako Dolankrek gaztigatzen zituen gauza horiek guztiak. Eta orain ari dira parezkatzen. Kasik, bada muga, biztan dena, bada kultura ezberdintasuna, baina gero eta gehiagoen iduritzen zait gure ondoko belaunaldiak bederen. Parezkatuak dira hemengo 20 urteko gazte bat, 30 urteko gazte bat, eta iparraldeko adin bereko gazte bat, elgar ulertzen dute, arazorik bat ere gabe. Kontekstu sozio-kultural berdinekoak baitira. Ez dakit hori den ez baina. Espektatu, gu bat da, Zitandarra, eta Buhame ere. Bai, Buhame. Leku beretik. Ez. Buhame eta Buha. Buha, hori da, behar ba, enok daki. Badakit, hatik, burrumba, Zitanotik dugu. Edo haiek dute guretik, ezin jakin, muga gune horietan ez dakigu zer norena den eta norena den. Horako hitzak badira. Bai, liburuan eratzen den kontakizun txiki bat degarri iruditu zait, esaten duzu, supermerkatura zoazela, eta euskaraz eskatzeagatik, gazna eskatzeagatik euskaraz, dendariak beste bati egiten dio kasu zuri baino lehen, zure txanda zenean. Bai, narratzailearena. Bai, hemen egoaldean agian pentsaezinak, egoaldean, Euskal Autonomia Erkidegoan agian, pentsaezina den egoera bat izan daitekela, baina iparraldean usu edo sarritan eman daitekela iruditzen zen. Naiz eta oso euskalduntasuna oso modu folklorikoan barkatu hitza baina bizi, baina bai ikusten da agian ofizialtasun ezagatik edo bestelako kultur menpekotasunagatik olako jarrera bat oso oldarkorra frantsesa edo bakarrik bizitzen duten pertsonengatik. Hori bada, biztan dena, hori kultura ezberdinak botere logika batean talkatzen dira hori beti bada. Bada hemen, eta izan da, eman dezagun Ameriketan, beltzen gana, zuriak zerbitzatu dira beltzak baino lehen hilara berdinean zirelarik, eta hori denetakoa da. Eta gainerat frantsesez mintzo den hori euskaradunara jatorriz. Baina frantsesaz hitz egitea ematen dio posibilitatea desberdintzeko euskaraz ari denari konparatuz. Badira
joko hainitz, hizkuntzaren baitan eta hizkuntzen artean behar bada soziolinguistikatik pixka bat bazter direnak eta jendek beren egunerokotasunean bizitzen dituztenak. Eta nahi nuen horren lekukotasuna ere bekarri ere ez ahantzi iparraldean euskararen egoera. Bakatu egoaldean, hemen gaur egun ditzen duzu Eusko Jaurlaritza adibidez, personalik, mesedes, perdone, pero le hablo en castellano porque la que habla en euskera se ha ido a tomar café. Gaur egun, behin cada vez. Bai. Beraz, egun bazk baten idazteko posibilitatea bada eta gaia bada egoaldean ere. Horrek uste da. Baitik lehen bizi itzilekoen UNESCO horren arabera nahi duzu gaztetukia zuk aipatu duzu Sarasolak zure errespetu guztia duzula hobe da errespetu horiek galtzia eta txantxuta ganintzen hori atera zuelarik eta gurekiko errespetu falta nahiko latza izan zuen mediotan esanik hori azken lanaren izena hauxe da despedidia nahiko barreraren izan. Hor nire ustez, nik ere, aspaldiko laguna dut eta baina hor erakutsi zuen nire ustez, akaso euskal literatura klasikoak ezagutzen ditula berlanean asko erakutsi dut, baina aldiz hau literatura klasikoak ez dituela ezagutzen. Berak ez dakit zer den, hauxe da despedidia honen tristia, ez du sekular entzun. Baina, bueno, nik aipatzen duelarik euskalkiak urperatu behar rotu ditugun, nik uste dut fokua beste nonbait jarri behar da. Ez ote den galdera ia euskera edo hizkuntza infantila lurperatu behar dugu. Eta zuk aipatu duzunaren arabera ere zure liburuan esaldi konposatuak erabilitu zela duzu barroka. Beste hizkuntzek egin dutena ez da soilik hizkuntza eredu batu da, izan, baizik eta eredu batu hori erabili dute pentsamendua eta literatura eraikitzeko. Eta aldiz, euskarak ez du sekular sorte hori, izan. Hemen, esaldi simple eramaten gaituzte literatura eta pentsamendu simple batera. Orduan, ez ote den fokua jarri behar ez bakarrik euskalki kontu horietan. Zaterako, zuk aipatu duzu Urronzolako kontua. Nik entzun dut gizon hori, interneten baita dute berak eta ez inoko tisturarik ematen, euskera hori galtzia. Bilbon bertan ere, badaude azken euskaldunak ondino, Begonian edo Zulian edo ez dakit non, baina niri ez dit inoko perarik ematen. Uste dut, askoz importanteagoa da euskararen etorkizunerako Bilboko euskaldun berriek egiten dugun euskera, egunero erabiltzen dugun euskera eta egunero egituratzen dugun pentsamendua. Hori da, euskerak ez duena eta behar du. Ez da hori zuka aipatzen duzu, lehen esaten duzunean izkera barrokoa eta komplejua erabili nahi izan duzuna zure liburuetan. Bai. Hori da, euskarari eman bere zabaltasun osoa, gure munduen aldakortasunak eta gure egoeren eta gure bizipenen zabaltasun osoa erraiteko gisa. Eta hori ganik da pentsamendu bat eraikitzen da, eta novelaz novela, gaurko idazleek ere literatura bat eraikitzen dute, hizkuntza azkenean eredu berri batekin. Eta eredu horrek, egia da, euskalkiena pixka bat intzidentala izaiten aldela, eredu horrek sartzen ditu, inklusiboa da. Eredu hori inklusiboa, izan behar luke, edo inklusiboa izatea onartu behar luke. Uste dut hortara doala pratikoki. Pratikoki orain ikusten dira idazleak eman dezagun nafartar batek itzela erabiltzen du. Edo nik ere batzuetan itzela eta begikeinuak beste euskalki helburu, sartzen ditugu hitz horiek, eta egia da,
duela 30 urte ez bezala, hitz horien egan nahia ezagutzen dugula. Eta egia da, zure bidetik joateko, ditugun baliabide mediatiko guziekin, bata bestearen euskarari, gero eta horbilago gelditzen girela, eta hementik zonbait urteren buruan, inoz ez da ahoz izango euskararen baita. Espero du. Eta beste bandera gaiztoa dugu. Lehen aipatu duzularik aresti etzenuela konkurrenitzen hasiera eta. Nik. Aresti, izanik hegoalde hontako iparraldeko eredura gehien animatu den autorea, ez otezan zu garaiatan euskal literaturaren kontutan nahiko analfabeta zinela. Behar bada, gazte-gazteik irakurri bainoan. Zenta nik ere euskara, galdu dut euskara, nik ere 6 urte eta 12 urte artean, eta 12 urtetik gaitzina, berriz ikasi behar izan dut, alfabetizatu niz, hemen askok egiten duten bezala, etxean, gau ez gau, nik ere, eta emeki hobetu niz literaturarat, eta ez dut, gero, aresti behin irakurri, eta gero, pasionatu, bere lan guztiak eskatu duzkion banesmeko zentzie txarti, hau da, idazdeak horra egiten dira. Hizkuntza guztietan, nire ustez, badaurako borondate bat, hizkuntza berriz ikasteko eta sakontzeko hizkuntza hori, eta ez dugu baliabiderik, ez zen Googleik, ez zen internetik denbora haietan, eta liburu bat nahizelarik irakurri, behar zen manatu, liburutegian, 5-6 aste itxoin, edo gauzak ezberdinak ziren. Eta palpitanteak gara ere, interesgarriak gara ere. Bai. Bueno, eskerrik asko, eta bihar izango danok, Arriagan egongo gara, 8:00 atzaldeko 7:00. Beraz,